Bizkaiko zergen bilketak emaitza onak ekarri ditu. Abuztura arte, 4.258 milioi euroko diru sarrerak izan ditu Bizkaiko ogasun sailak, iaz baino, ia 200 milioi euro gehiago. Igoera beraz, 4,6 izan da. Gorakada handiena errenta zergan izan da, sozietateen gaineko zergan berriz, beherapenik handiena, ia 19. Tendentzia ona da, positiboa da, emoten dau rekaudazio ikuspuntutik bagoa esala irtetan, baina ondino egitear asko dau. Abuztura arte bildutakoa aldundiak aurreikusitakoaren 64 da, beraz, Rementeriaren hitzetan ez da arazorik izango iragarritakoa betetzeko. Beste alde batetik, Errementeriak leialtasun eza egotzi dio Arabako aldun nagusiari zergak jaisteko proposamen bat prentsara filtratzeagatik. Leialtasun hori zertan datza, proposamenik balego, batezbe fiskalitza neurri horretan, ozetera beharko litzateke aurrena. Rementeriaren ustez, Arabako aldundiak Rajoyren hauteskundeetako estrategiari jarraitu nahi izan dio proposamenarekin.